Gaur berri on bat ekartzen dizuegu Burlata telebistara. Inoiz ez da berandu euskara ikasteko. Horregatik, Burlatako adinduen talde bat, aspaldian sortu zena eta Aroa izenekoa, beraien lana erakutsiko digute. Euskara eskola bat sortu zen eta beraien lana ikusiko dugu. Beraiekin solastuko gara. Gaurkoan elkartu gara Mikel Ordoki eta Patxi Hartzerekin euskara irakasleak eta beraiekin solastuko gara pixka bat. Orduan, konta iguzu nola sortu zen ekimen hau, Mikel? Bueno, sortu zen Aroa elkarten bidez eta bere Mikel Domenio zela dagoen horre presidente edo presidente moduan. Eta esan ziguten, zeudekela talde batzuk euskara ikasteko moduan. Eta orduan, gaude bi talde, gu gara pixko bat jente ez dakitena ezerrez euskeraz. Eta zi gara, lehenegotik, erdera pixka bat, gero euskeraz, eta dakitenak, eta gauza txiki-txikitatik hasi, eta poliki-poliki bagoaz. Eta gero beste talde Patxiren hartzen aldetik dira beste mailakoak, eta diren, ikasten dutena baina dana euskeraz, eta hola. Eta sortu zen hola, Aroa ez total, eta Mikel esan zuen, nahi baduzue, nik naiz irakaslea. Baina, nik dakitena irakasten duk, eta, pozik daude eta oso pozik. Eta Patxi, nolako ikasleak dituzuek klasean? Klasean? Primerakoak. Bai? Oso puntuala dira eta oso jarrera aktiboa dute eta uste dut ikasturtearen bukaeran maila erakutsiko digutela. Hartu duten maila erakutsiko digutela. Oinarrizkoa da, beharrezkoa da, jarrera baikorra eta aktiboak eta parte hartzaileak eta nola puntualitatea eta holako gauzak ongi joateko gela eta primeran ari dira aportatzen eta gero beraiek esango dute nolako pozik dauden edo ez dauden, baina nire ustez klase jatorra daukat eta emaitza onak emango ditu. Eta zaila egiten zaizue adibidez adinduekin lan egitea edo pertsona helduekin, inoiz irakaslearen papera eginez baldin baduzue adibidez? Agian Patxi bai, baina nik ez nuen horako gauzarik egin, eta zela esan digoten, ez dakutele bakarrik ikastea bakarrik pixka bat, etxean eta erosketak egiten eta horrena joateko ez eta zanuen, nik dakitena horixe. Poliki-poliki horixe nahi dute nire taldekoak. Hori bakarrik eta badirude nahiko ongi dabiltzela eta gustora dabilela. Taldea, eta Patxi bariz behar. Ni ez naiz irakaslea ez da, ez naiz irakaslea, baina euskara irakasten betidanik aritu izan naiz. Arturo Kanpionera ikastera joan nintzenean, hirugarren urtetik aurrera, lehenengo maila ematen genuen, hartzen genuen klase bat, goiko klase bat, eta gero hasten zirenei ematen genien guk, eta hor badut ohitura pixkat, eta moldatzen gara. Adinekoekin gainera, beste gauza bat da, ez dira aurrak eta obedientea dira. Geldirik egoteko, batzutan bai. Edatzen dira. Ez dira lokartzen? Ez, lokartu ez. Eta laguntzaren bat jasotzen duzue eskola hauek aurrera eramateko? Nik uste Patxi, guk ez dakigu, baina nik uste dut, orain arte bentsat, ez daukagalo inorako subentziorik edo inorako gauzarik. Hoi, segurazki, Domenio izan... Gero kontatuko diguzue. Baina, orain arte bentsat... Dakigunez ez dago lokala uzten digute. Lokala bai. Eta hemen, primeran gaude, oso egokiak dira, gela hauek egokiak dira. Bado isiltasuna eta oso erosoak egoteko, ordu pare bat. Eta, gero subentzioak eta uste dut, jefeak gestionatuko dituztela, eta horiek izango dituzte datuak. Mila esker, zorionak zuen lanagatik eta aurrera jarraitu. Eskerrik asko zuri. Eskerrik asko zuri. Carmele, kaixo, zer moduz? Ongi, eta zu?
Oso ongi. Nolatan animatu zara euskara ikastera? Begira, nire kasuan, duela urte asko euskeraz ikasten ari nintzen. Aldi batzuetan hasi nintzen, baina ez nuen denborik. Baina orain jubilatuta nago, denbora gehiago daukat eta euskeraz ikasi nahi dut. Batez ere, euskeraz bizi nahi dudalako. Oso ongi, mila esker. Ez horregatik. Bueno, hemen dugu Agurne, gure laguna, eta konta iguzu, zure haurtzaroan edo gaztaroan baziren aukerak euskara ikasteko? Bai, txikitan izan nuen euskara jakiteko aukera. Etxekoekin egiten nuen euskara. Baina gero getoren nintzen Iruñara eta erraztasuna galdu nuen. Bai. Nongoa zara? Roketakoa. Eta zer modu zaude hemen euskara ikasten? Oso gustora, bai. Bai. Hemen dugu Domeño famatua, bai? Burlatako famatuena. Eta konta iguzu, Domeño, norekin, non hitz egiten duzu euskara, normalean? Normalean, emaztearekin, bilobarekin, lagun askorekin, adibidez zure itatxorekin, beldur gabe gainean. Ongi edo bezki, hitz egin behar du beti euskeraz. Primeran. Praktikatzen duzu, erabat? Hori bai. Zorionak. Ohitura hartxeagatik, eta, bueno, oso zaila da ongi hitz egiteko. Askotan, sartzen dugu hankak, hitz egiten dugu alderantziz, baina bosta sola. Bete aurrera. Hori da. Hori da. Bai. Mila esker, eta horrela jarraitu, Domeño. Eskerrik asko. Bueno, eta azkenik, elkarrizketatuko dugu Floren Alonso, konta iguzu nola animatuko zenuke erdaldun bat euskara ikastera. Pues ni animatuko nuke euskara ikastera begira. Nere adibideaz kontatuko dizut. Nere adibideaz. Ni erdaldun naiz. Burgosko herrialde batean jaio nintzen. Eta orduan euskara ikasten euskaldun izango naiz. Eta bueno, pues beste arrazoia bada, adibidez. Pues burua lantzeko oso ona da euskaraz ikastea. Eta importantena edo, garrantzi zuena euskaraz Euskal Herriko hizkuntza delako. Orduan, guzti honegatik, euskara ikastera merezi du. Oso ongi. Txiko, oso ongi. Bale, orain bukatzeko, oparin bat emango diozugu, abesti pare bat egiteko, bat da zazpi oial batetik, eta bigarren izango da egoak. Zuentzat, danon partez, eta mil esker etortzeagatik. Mundu guztiak azintzen du, Euskalduna